Txirritazaleak egunon Urdaibai aldean gaude, hemen oman bizi den eta oraindik ere lan egiten duen Agustin Ibarrora. Txortu zuten beste lagun batzurekin, Txilida, Oteizarekin batera, deitzen den Euskal Pintura eta Eskultura Eskola. Haiei dedikatzen diegu gaurko txirrita. Agustin Ibarrola, Bausarin, 1930ean jaio zen, Bilbo ondoan, sendi langile baten semea. Gazte zelarik lanean hasi behar izan zuen, baina paraleloki arte ikasketak egin zituen Bilbon. 50ko hamarkadaren bukaeran, Parisen egonik Bilbora itzuli zen eta bertan instalatu. Estampa popular taldeko sortzailetakoa izan zen, besteak beste Maria Dapenarekin eta gero Urdaibai aldean kokatu zen. Bai, ados. Hemen atzor guztiak. Atzor guztiak hemen txerde. Bizi oso bat. Atzor guztiak hemen txerde. Irintzi, badirudi hemen leize batean gaudela, kubazuloan, ez dakit, nun altzor haunitz dauden, beraz nun bait, Urdaibaien gaude. Nun bai, Urdaibaien eta Santimamine, kobazulotik nahiko gertu baitare. Hori da, kobazulo batean. Eta hau da ere zure aitari gustatzen zaiona, lurro netan errotuta dagoelako, sustraituta dagoelako, eta hemengo gizakiekin ere hor ikusten da, zinez bereen gaiamendu soziala, langileen alde. Langileen mundua, klaro. Eta sekulako indarra irakusten du, ez da? Horixe da, bere obran beti ikusten dena da jendea, baina batez ere langileak. Igual oso simbolikoak, oso nahi baduzu gero eta simpleagoak bere forman, baina aldarrikapen bat dago, beti dago euskal ikonografia, ez nolabait esatearren, euskal langileen mundua hantxe dago. Nik uste dut, 20. mendeko historia guztia dagoela bere kuadroetan, bai. Eta langileria martxan dago gainera, hori da, mugimenduan. Bueno, bai, 50, 60, 70, 80, osea, frankismo garaian, eta, herri hontan, askatasunaren alde borrokatu behar zen, eta langileak antxe zeuden borrokatzen, baita ere bere egoera eta bere eguneroko bizitza hobetzeko, ez? Eta hori da erakusten duena baita ere, ze azken batean ere aita beti, bera da langileen semea, ez? Hori da. Eta, Yo soy de familia obrera. Mi familia me ha hecho ver lo que es la Euskadi moderna, la potencia industrial y económica de Euskadi. Mi padre, cuando me enseñaba edificios o puentes, me decía, eso lo hacemos nosotros.
Eta oso konpromituta herriarekin, langilearekin, eta horregaitikan ere presondegia ezagutu zuen. Hombre, bai. Frankismo garaian egon zen 5 urte kartzelan, bai. Langilean ork lagunduko, leize zuloan daudenak ikusiko, zure garrasiak adituko, langileak zaitugu libratuko. Nos pasaba de todo, desde prohibiciones de exposiciones, de actos públicos, difamación desde el franquismo y otra gente. Son políticos que hacen arte, dicen que hacen arte y cosas así, ¿no? Y sin embargo, el compromiso por la libertad de aquellos días hacía que mucha más nuestra obra, nuestra capacidad analítica fuese muy exigente. Denok ala inorrez, denala ezerrez, bakarka ezin da, fusilak alakateak, denok ala inorrez, denala ezerrez, denok ala inorrez, denala ezerrez, bakarka. Eta horrezaz gain, euskararen alde. Zera, Bilbon ikastolen mugimenduen alde ere, bai? Bai, egia da. Ni naiz adibidea, ez? Osea, nire familian inok ez du hitz egiten euskara, baina nik betidanik ikastolan egon naiz, eta nire aita oso konprometituta izan zen, bai, euskal munduarekin, eta batez ere, frankismo garaian, hasten zenean, ez? Nolabait euskararen berpizkundea, bai? Normala zen, ez? Osea, hori errekuperatu egin behar zela, bai. Irintzi beraz segitzen dugu pintura sozial honetan, eta hor zinez obra bereziak erakusten dizkiguzu. Hau da, ezkoekin egindako obra bat, ikusten duzun bezala, 60-70 garren urtean ezko asko egin zituen, papera jartzen du zoruaren gainean, lurrearen gainean, zoruan eta horrazpian dagoen egurraren gainean, eta ateratzen dio egurrari tekstura guzti horiek, ez? Eta horren gainean, gero, marrazkiak egiten ditu, greba bat Sestaon edo Alto Sornosen, ez? Eta orduan, hor ikusten da, polizian nola zegoen hor... Grisak. Itxarotenia manifestazioa noiz etortzen zen, ez? Eta, hemen ikusten duzu, asanblada batetik ateratzen diren langileak, eta nire ustez hemen oso polita dena da teknika hori, oso garrantzitsua, eta gainera, esan behar dizut, mantendu duela teknika hori, orain arte, gaur egun, ja, 93 urtekin, ez, berak ezkoak erabiltzen ditu, eta testurak, eta ateratzen dio edozein gauzari, ez, eta ikus dezakezu etxetik edozein momentutan, osea, belaunak jartzen ditu horre pisuan, eta zer sabiz, eta hemen testura, kriston testura politia dukat, eta orduan ateratzen dio testura hori. Segitzen du. Bai, segitzen du horrekin. Pintura hori da 18 urtekin egindako obra bat,
ez da ibarrolianoa, nik esango nuke, da kasi belazkeinoa, ikusten duzu hor, bera oso margolari trebea dela, ikusten da 18 urtekin, bere ama eta aita agertzen dira, eta bera ere, eta oso, ikusten dituzu egungo argazkiak, eta benetan oso antzekoak ziren, baina niri interesatzen zaidana da ikustea, hor erakusten digu bere estudioan, bere baserrian, zer zeukan 18 urtekin. Eta zer zegoen bere buruan, bere burmuinean. Eta kubismoa, Juan Gris, zegoen Braque, Picasso eta guzti horiek. Osea, argi dago bera ja bazegoela pentsatzen abanguardiako, pertsona bat bezala, abanguardia historikoetan murgilduta zegoen, ez? Ametik. Aiande, ametik. Bai, hemen beraz, gure Gernika. Bai, hemen azpian atxagertzen da Gernika bat. 1978 urtean, berak martxan ipini zuen hemen kanpaina bat, zeren Gernika obra Picassorena etorri behar zen Amerikatik ona, Espainiara, eta berak aldarrikatzen zuen Gernika, Picassoren obra Gernikara etorri behar zela. Baita ere margostu zuen, bere Gernikaren bertsioa egin zuen, hori aldarrikatzeko, eta gaur egun hori Arte Ederretako Museoan dago, ikusgai, horrekin batera, Gernikaren bertsio ibarroliano horrekin batera, beste Gernika batzuk ere agertzen dira, beste kuadro batzuk, non Gernika beti agertzen da, Gernikaren ikonografia agertzen da, ibarrolaren ikonografiarekin, eta ibarrolaren langileekin eta barrekin, ez? Marrekin ere, noski. Bere sinadura. Bere sinadura da, garai hartako sinadura, egia da. Arantzazun, oteizak, txilitak bezala, parte hartzen dute denek, euskal eskolakoak, beraz? Euskal eskolakoak, bai. Arantzazun. Arantzazun, bai. Nire aitaren obrarik ez da geratzen, Arantzazun. Bera aukeratua izan zen, irabazi zuen konkurtsoa eta bar, baina gero, badakizu Arantzazun, ezin izan zen dena egin, 50. hamarkadan, gero 60 pikuan hartu zuten berriro ere obra, baina nire aitak ez zuen desertxo ere egin, baina bai badaukagu Arantzazuko atarian ipini behar zen obra bat, obra batzuk. Laburbiltzeko hemen dagoen kuadro baten ikusten dira, Agustin ikustetzen zaizkion pertsonaiak, langileak, laborariak, baserritarrak lanean, eta baita ere ikuspunu berezi bat apaizarena. Bai. Badakit zer dinozun. Bai. Baina, pintura hori egin zuenean, berak hartzen du ikonografia oso klasikoa, baina ikonografia klasikoa esan nahi dut, kasi grekorena edo hortik, ez? Eta gero egiten duena da, hor sartu langileen mundua. Bera, garai hartan komunista zen, komunista sentitzen zen, eta orduan, Arantzazura joan zen, baina
baina bere ideologiarekin, ez? Eta gainera, frantziskanoak zirenez, arantzazukoak, berak pentsatzen zuen gainera, aman komunean zeukatela gauza asko, ez? Eta orduan, nik uste dut, formaren ikuspuntutik, zuek ikusten duzu, hor, arantzazuren kuadro horretan, obra horretan, ikonografia erlijioso bat dagoela, baina euskal kultura eta euskal mundua eta langileen, batez ere euskal langileen mundua agertzen da batez ere, bai. Agustinek hemen nagusiki lan egin du Oman, eta baratze honetan ere biltzen dira bere obra batzu, zizelkari gisa eginikoak, burdina landu du, egurra, baita ere, erabat totemikoak ditugu, ez da, bere obrak. Bai, totemikoak. Berak beti esaten du lehenengo trabesa ikusi zuenean, eman ziotenean trabesak, eta altzatu egin zuen, nik uste dut kasualidadez, eta altzatu zuenean, ikusi zuen, justu erpinetan daukan horiek, non railak joaten diren, hor aurpegi bat ikusi zuen, eta esan zuen, koño, hau da, berez ja bada toten bat, ez? Eta nik uste dut bere pinturarekin oso erlazionatuta dagoela, oso totemikoa baita ere bere pintura. Hor ikusten da ere, berriz ere, gizakia gizona ateratzen, andre bat izanen da, beste batean. Nik esango nuke, azkenengo 30 urtetan, edo gehiago, bai, ja gutxitan, bera, nahiko abstraktoa da, ikusten duzu trabesak eta abar, baina noizbeinka baita ere pinturan eta eskulturan beti dauka horrelako beharra, bueltatzeko betiko langileak eta figura ibarroliano hoiek ipintzen, ez? Berdin dio zein den dauen fasean, oso abstraktoa, oso koloretsua, eta berriro ere agertzen da atzekoa, eta atzekoaren bertsio berri bat egiten du. Agustin betien gaiatua izan da, beraz, langileen alde, engaiatua ere askatasunaren alde, eta etaren violentziaren aurka, terrorismoaren aurka. Hau dela kausa, luzaz, bizkarzainekin bizi izan behar zuen, 3 bizkarzainekin, etaren aurkako bere jarrera gaitik, hortan ere izigarri inplikatu zen, ez da? Berak beti borrokatu du askatasunaren alde. Frankismo garaian argi zeukan. Osea, hasta nik esango nuke hasta politikaren gainetik. Bera alderdi komunistako kidea zen, eta baina nik uste dut bere aldarrikapenik nagusiena zen askatasuna behar dugu, askatasuna. Eta etaren aurka gauza bera da. Bai, proiektu politikoen gainetik hemen behar duguna da askatasuna. Pentsatzeko askatasuna eta etak kendu digu guri askatasuna, bai? Adierazpen askatasuna eta gure bizitza aurrera eramateko eta gure pentsamendu aurrera eramateko askatasuna, ez? Eta horren aurka borrokatu du, eta baita ere bere obrak eman ditu doain, nolabait esatearren, osea, justo etaren aurkako borroka horretan. Horregatik, gaur hemen Agustin Ibarrola jaunaren eskultura bat inauguratzen dugu. Berau lurrari atxikia da. Iragana ahaztu ez dezagun, baina gerora begira. Guztion askatasuna eta biharko itxaropenaren eredu izan dadin. Y hasta ahora la gente no se atrevía a hablar de todos estos casi medio siglos de terrorismo en Euskadi con toda una sociedad. Parte de ella asustada, parte indignada, parte, pues no sé.
Agustín Ibarrola siempre ha estado al lado de las víctimas, desde hace muchos, muchos años. Y además eso le ha costado a él el vivir amenazado, el verse pues el día a día con muchas amenazas, vivir con escolta. Siempre ha sido un hombre que se ha posicionado del lado de las víctimas. Las víctimas lo sabemos. Y yo creo que cada escultura que él va inaugurando en el País Vasco es un poco el reconocimiento de, bueno, estamos aquí, no nos tenemos que esconder, no hemos hecho nada. Esa visibilidad de las víctimas, yo creo que también la sociedad la empieza a hacer suya. Irrintzi hemen edertasunez inguratuta, totemak ikusirik, badut uste transizio ederra daukagula, hain zuzen oma alderat joaiteko, oma berpizten ari da. Zure gaitzez, zure aitak ezin du lagundu egiten ari den guzti hori, bere munduan baita, bere paradisu hortan ere bai, bere barne mundu honetan, baina bera gogoan izan da, ibiliko gera orain oma berrian. Bide batez eskertzen zaitut zinez, Irrintzi, benetan. Zuri, Allende. 2023ko lagazkenean, pinuenen borrak margotzen ari, artistak, arte ederretako eskolako ikasleak, alor anizetako talde baten zuzendaritzapean. Orain dela 40 urte, Agustin Ibarrola egiten hasi zen obra erraldoia berpizten dute. Izan ere, lehenengo basoa onjo tzar batek suntsitzu zuen. Izateren martza adibidez, herri hau, mugitzen doan herri hau, osatzen joateko, hasieran argazki dokumentu horiek kontsultatu egiten genitun, eta gero binaka banatzen ginen taldean, batek indikazioak ematen zituen, eta beste batek zuaitzan pertiga baten laguntzaz, esboso bat egite ban. Basoaz jabetu ziren, lekua ezagutu eta ikasi zuten. Baieta ere, obra batzu, ikusi behar diren tokiak erabat zehaztu, perspektibak erdiesteko. Erronka? Ikuspuntu zehatzoiek nolabait bilatzen joatie. Behin ikuspuntu hori aurkitzen genule, berriz, betiko moduan. Kide bat bere ikuspuntu horretan kokatzen zen, eta orduen, indikazioak ematen genitun, perspektiba jolas horrekin jokatzeko, eta irudi bat, hiru dimentsioko espazio batean sartzeko. Arte obren artean, dabil Jose Ibarrola. Bere aitaren lan ikaragarria gogoan. Fundamentalmente en el bosque hay sobre todo una búsqueda de un lenguaje propio, un lenguaje plástico y un aplicar esos conceptos que a través, sobre todo a partir del equipo 57, él fue desarrollando en su pintura y su escultura. Pero también hay otra serie de homenajes que va haciendo a otros artistas, homenaje al puntillismo en otras, a Malevich, a Picasso. Eta beste artista omenduen artian, El Greco, enbor koloretsu hauen bidez. Maisuak pintzelak Margo Oial kantailean, sokatzen zituelarik utzi orbanak irudikatuz. El bosque está lleno de lecturas, no solamente es la lectura del paseante que se encuentra con la sorpresa de los colores y del trampantojo que busco la forma y busco un poco el cómo compongo y descompongo las figuras. Y también puedes encontrar una serie de experiencias personales como el nacimiento de un nieto suyo. O sea que al final el bosque también es una parcela de su vida.
Horrela, amaitzen da gaurko behintzat gure emankizuna. Laster bat eginen dugulakoan nago noski, anartean ongi bizi, izan ongi, aio!